ez dago aberastasunak arakatzen. Gizon handiek baina filosofia merkia egiten. Adizkideken eburu ganien otoz konsolagarriak zizerkatzen. Kretina munduaren buru iruditzen eta jakituena. Errege eta erreginak komunaz norkia betu burrukan. Gizon lege beldurtiek eskilei lan egiten die. Zateko zinean egian ona aurkit eta lortu duzuna enezertzaro atzeratzia. Harimak azkeak haien gorpuak ustetzen. Babeldorrean simbolu bat batu dituzte. Hemen beak umea gozez eta gabezia zitzen. Egi asko eran argitaratzen. Ikuspegia gora jasotzeko dio dazu. Ene leiotik bakarrik hilerria dakuzat. Bakarrik hilerria dakuzat. Bakarrik hilerria dakuzat.